Kaixo, Andrea Ruiz naiz eta gaur liburu oso polita gomendatzera etorri naiz. Idazlea Alain Agirre Garmendia da, Erein argitaletxean argitaratuta dago eta izenburua Marenda. Liburua gazte baten zalantzei buruzkoa da. Gazteak garenean ez dakigu nortzukaren, zer egingo dugun gure bizitzarekin, batzuetan ez dakigu ez da zer gustatzen zaigun ere. Esperimentatzea oso ondo dago, nortzukaren jakiten laguntzen gaituelako. Historian zehar ikusten dugu nora pizkanaka, bera bere burua ezagutzen hasten den eta nola aurkitzen duen bere lekua munduan. Bidean, konturatzen gara, zalantza horiek baztertzen dituela gurasoen laguntzari esker. Ez ulertua dela pentsatuz. Liburu honen alde oso ona da, naiz gazteak naiz helduak identifikatu aldirela gertaera batzuekin. Gogoratzen gaituelako gure gaztekeria eta geneuzkan zalantza guztiak historia bete-betean sartuz. Benetan, irakurle guzti-guztiei gomendatzen diet irakurtzea. Harrapatzen duenez, konturatu gabe bukatuko duzuelako. Gainera, konturatuko zarete arazoak ez direla hainbesterako. Espero dut zuen gustokoa izatea, muso handia.